Nolabaiteko erromantizazioa, prekarizazioaren nolabaiteko erromantizazio bat ere esotean gertatzen. Covidagatik esango genuke, baina aurretik datorren kontu bada, ez? Sortzaile eta interpreten lan baldintzen gaia oso oso pilpilean. Nola ikusten duzu hori? Logikoa, berantiarra, berandu etorri da? Goiz ez gabiltza. Kulturaren zera guztiaren azpian, oinarrian sorkuntza dago eta sortzailea daude. Eta horien lan baldintzak eskasea balin badia, ez da moduik hortik bizimodu ateratzeko. Eta bizimodu bat hortik ateratzeko ez parin badaukazu, ez daukazu hortara buru belarri emateko aukerarik. Eta hortarako behar dugu, lan artea bezalako jenderekin lan egin, itzein behar dugulako kulturaren bikaintasunaz, itzein behar dugu kulturaren irisgarritasunaz, eta batez ere erakarmenaz eta gauza horietaz, baina lehenengo urgenteena da lan baldintzak hobetzea. Eta hortarako, haidea gauza batzuk martxan jartzen, danik ustez urte betean egongo diala urratxe haundiak eginak, baina izango dia, haundiak izanagatik ere ez dia nahikoa izango, segitu beharko da hortan. Sorkuntzatik bizitzea, gauza da sorkuntza egitea, baina sorkuntzatik bizitzea, beti izango da arriskua handiko apostu bat, oso bide zaila, ederra, oso ederra, eta jendari izan behar zaio, bide ederra goik ez da, baina bide zaila da. Eta, egin behar duguna da, ez are gehiago zailagotu, eta erreztu, zailatu errezten. Kurioso da baina esaten duzun hortatik, Jaurlaritzaren, kulturaren euskal behatokiaren txosten baten hain zuzen ere hortaz hitz egiten da, eta baita ere apuntatzen da gauza bat, baita ere pixka bat guri lan arteatik ere kezkatze gaitun kontu bat, ez? Eta da, nolabaiteko erromantizazioa, prekarizazioaren nolabaiteko erromantizazio bat ere esotean gertatu da. Bai, eske, klaro, eske kultura, bai, gauza asko ematen dizkitzu, baina, txamponaren beste aldean dago, hori ez, ziurgabetasun bat, zaurgarritasun bat, babes falta bat, igual langile bezala, eta gainare, gizarte mailan ere, daukagu problema bat sortzaile eta interpreteak langile bezala ikusiak izan daitezen. Hau da, beraiek ere lan bat egiten dutela eta beste dozein lan bezala, bere ordain bat auki behar dula, batez ere, beste dozein pertsona bezala gizarte honetan, langile sortzaile eta interpretek ere, egunero hiru aldiz jateko ohitura hori badutelako eta bere bizitza behar dulako. Nola egin jendeak bere egin dezan eta erabili dezan kultura, euskal kultura eta euskarazko kultura. Hortarako egin behar duzu ageriko egin, ikusgarri egin eta erakargarri egin. Ze jendeak momentu batetik aurrea, nik nahi detena ikusiko dut, nahi detena letuko dut, nahi detena entzungo dut. Egia da nahi detena hortan ezkutatzen dela bastarkeriak eta zea guztiak, eta hori da landu behar dena, baina azkenean erabileraren fasean gaude. Bai hizkuntzari dagokionean eta bai kulturari dagokionean. Nola lortu jendeak kultura gehiago, hobeto, sakonago erabili dezan eta bere kultura ohituretan euskal kultura izatea erdigunean dagoen zerbait eta oso berea sentitzen duen zerbait. Erronkan ikustetor daukagula eta hori ez da arauekin konpontzen, hori da borondate bat. Eta borondatea egin behar da, landu eta baina ezin da behartu, borondatezko kontua dianean ezin dezu inor behartu. Horrekin ados egonik ere, uste ez deula aztu behar, hori ere komentatu deuen no momentu baten, euskarazko kultur sisteman herritarra, herri ekimenak izugarrizko garrantzia daukela. Eta onaino aldeu bali magea, neurre handi baten, beraiei esker edo ekimen horiei esker ere aldatu gehala. Orduan, jakin beharko genukela batetik horri indartzen, baino osatzen ere, lehentxo nuantzen esan dituzun kontu ikin ez, lan eta bizibaldintzak sortzaileenak, eta gero sormen lanen gizarteratzea edo jendeari helarazteko bide horietan sakondu, artikulatu, zirkuitoak, ikusgarritasuna. Eta bere eragozpen guztiekin nik esango nuke oin dela 10-20, orduan baino hobeto gaudela, gauza askotan. Eta orduan uste genituen gauza batzuk ez diabete, baina uste ez genituen gauza asko gertatu dira.
Eta nik uste esperantza horri holtzu behar digula, hemendik 10 urtetara, hemendik 20 urtetara, gauzak egongo dira beste fase batean, baina bueno, euskal kulturak eta euskara sortutako kultura egongo da gaur egun dagoen bikaintasun mailan edo gorago eta irabazi behar duguna da jendea konturatzea eta jendearen atxikimendua. Hor daukagu nik uste desafio nagusia. Eta sortzaile eta interpretari berriak euskal kulturara gehitzeko ilusioai ere eustea. Bueno, alde hortatik, uste eta baikorri izateko aukera badugula, oraindik ere badaulako jende inguratzen da eta jende eta gauza berriekin inguratzen da jende eta oso jende freskoa eta oso wow, indar handikoa, ez? Nik uste dut gauza oso ederra gertatzen ari dira. Eta gehiago izan daitezen saiatu. Bai. Hoixe. Hortantxe, aritu beharko du. Bai. Elkarren ondon edo.